Trikitixa musikako goi-mailako eskoletako espezialitateen artean txertatzea onartu du Espainiako Ministroen Kontseiluak. Gure herrietako jaietan, erromerietan, kalejiretan, ainerrotua dagoen musikatresnaren irakaskuntza arautzea ekarriko luke horrek, eta asmoa da bere transmisioa eta zabalkundea ere bermatzea. Hauxe izango dugu hizketarako gaia gaurko berbagai saioan. Izan musika eskoletan edo trikitixa eskoletan, Debagoieneko herri guztietan dago trikitixa jotzen ikasteko aukera. Lehintz Gatzaga da salbuespena, naiz eta duela gutxirarte bertan ere egon den horretarako aukera. Bergarako musika eskolako Aritza Lustiza eta Arrasateko trikitixa eskolako Maixa Lizarribar gonbidatu ditugu. Kaixo eta ongi etorri bioi. Kaixo. Kaixo. Tira, aratusteak, inauteriak pasaberri, izan Bergaran, Tolosan, zenbat trikitixa entzun duzue, nolakoa izan da, zuzenean, ez, faltan bota duzue? Bueno, ni faltan ez de bota. Aituet tabernetan, eta kontzerturen baten bai, baina txaranga tartean ibili naiz. Bai, gu ostegunean arte ginen, dantzarekin batera, baina gero nik karnabaletan kanpo naiz, así que ez dut entzun ezer. Euskal inauterien bueltan akaso bai, baino bestela Tolosan esate baterako ohikoagoa izaten da, ezta? Halako jaietan txarangak eta halakoak ibiltzea kalean. Bai, eta asko gaina. Txaranga pila bat ibiltzea. Eta hori, tabernetan jartzen duten musika hortan, trikitixa entzun dut. Baina ez gehiago, tira, izan du bere tokitxo hortaz. Espainiako gobernuak trikitixa irakaskuntza profesionalean sartzeko dekretua onartu izana, nola hartu duzue? Berri ona da, sorpresaz, harrapatu zaituzte? Ni bai. Sorpresaz, bai. Gaina de repente Espainiatik dator, eta ja ikustazu gauza serio bat bezala, ez? Bai, ikustazu ja semaforo berde bat ja martxan jarri dela, ez dakigu zer datorren. Dan aiteko dago. Gukin ze pasakoan ere ez dakigu. Ja. Galdera asko daude hortaz ikusten dudanez. Eskaera eginda zegoela, bai, eta okerrezpanago gainera aspaldidanik egindako eskakizun badau. Bai, bueno, bi urte batzuk lantalde bat osatu zala eta hasi zala zerbait egin nahiean, ez? Zerbait ofizialtasun bat bilatu nahian edo lantalde bat hasi zala, bai. Baina ni kanpon egon naiz, ez naizen hor barruan, nola zijoazten ere ez nauken ideik. Ez nekin ez aurreratuta zeon, o atzea botata zan bidea, orduan izan da, atera da, iritsi da ez, gobernura. Bai, igual atzea begira habilitazioak ematen zian, ikuntzako euskeraz, eta hor bai keja asko egoteziala, ez, garai baten emateko moduetaz, eta beharra igual gehiago da musika eskolen elkartetik, torri dana. Igual hor ikustezan behar bat, zerbait eitiko. Bai, esan dezun habilitazio hori, oinarte aukideun titulu hori izan da, irakasle izateko habilitazioa. Eta egia da oso errez eman izan zela urte batzutan. Oso edozein egin ematen zitzaion, soinu asko, edo trikitixa asko jotzen jakin gabe ere. Bai, garai baten nahikoa zen kurrikuluma bialtzea. Bai. Errexegi, ematen zen hortaz gaur egunera arte, eta zer eskatzen da musika eskoletatik, zer uste duzu zuek eskatu beharko litzatekeela horretan jarduteko? Bueno, ez dakit da musika eskolatik o gobernutik, ez? Musika eskolai subentzioa emateko eskatzen da titulu bat, ez? Bai, irakasleak tituluak izan behar ditu. Tituluak izatea. Eta nik uste hori, musika eskolen behar bati erantzuteko dala, hau, dekretu hau. Ez? Bai, bueno, baitare aitatu zanez, gurasoak ere baziela hori eskatzen zutenak, ze trompetakoak izango zuen aukera jarraitzeko eta titulu balortzeko, baina trikitixa jotzen duenak ez? Eta hor, ez dakit, eskaera gurasun aldetikan ere bazegoen, baina bestalde musika eskolan dauden tresna guztiak badute titulua eta trikitixak ez. Orduan, eskaera. Ofizialtasuna, errekonozimendua,
Zer ekarri dezake honek trikitixarentzat? Nik uste rekonozimendua badaukagula, ja. Bai. Bai, ez da, nik asko, mediotan asko entzun dut, ez, rekonozimendua dela netzako ez da rekonozimendu bat. Da, behar bati erantzuteko dekretu bat, ez dakit. Nik uste rekonozimendua nahikoa daukagula kalean. Eta gaur egun musika eskoletan baita esango nuke, barruan. Gaur egun, Bai. kosta eginda? Garai baten ez da nainola. Ez? Ez, beti izan da, tresna minoritario bat izan da, ez? Inkompletoa, Bai. beti izan ditugulako konotazioak, ez? Eta musika eskola baten barruan ere. Ez agian beste akademia akademikoa? Ba, ez egu kalekoak izan dira. Osea da, Bai. egiten dugun musika ere, herri musika da, herriak eskatzen duena. Orduan, hortik abituta ere, beti jodeuna izan deuna. Bai, eta gure igualkasiak emateko modua ez da klasikoa bezala, ez, partitura daukazu eta hemendik ezintza atera, ez? Gurean ikuste dela libregoa baita, ez? Bai, ala erakusten dugu oso libreki dena. Bai, eta asko eskatzen diguten hori ere, ez, erakusten dugu. Ofizialtasun horren barruan, egongo dira, ez dakit X partitura, eta jo bardianak horrela zuko esan dezun bezala. Bai, eta ez dakit hori guretzako ona etedan. Hori da, ez da, hori galdetu nahi nizuen, Euskal Herriko Trikitixa elkarteak ateratako barra ikusirik, kezka puntu bat suma baitekeela esango nukenik. Bertan dio, dekretu honek inflexio puntu ekar dezakela trikitiaren irakaskuntzan eta hausnarketa prozesu bat abiaraziko duela. Ba, ondo torreko zaigu. Bai. Ondo torreko zaigu denoi, informatzeko eta... Eta nik uste sortze prozesu hortan gu barruan egon behar gala, ezin dugula utzi ez dakize konservatorioen esku, ez dakizenen esku, ez? Bestela sartuko gaituzte pak berdinean, eta nik uste gurea beste zerbait dela. Eta orain arte, pixka bat puntu honetara arte heltzeko prozesu honetan guztian, zenbatera arte hartu zaituztete kontutan honetan diharduzuen oizuke, adibidez Maixa aipatu duzu, bilera pare batetan edo hasieretan parte hartu izana, ez dakite zenbateraino kontatu den zuekin, horretan diharduzuenokin. Bueno, nik uste dute garrantzitsuena izan dela Trikitixa elkarteak egon behar zula hor, ze gure babesleku elkartea da. Eta elkarteak egiten duen lana izugarria da. Bai, eskolen arteko ez dakit, zensoak eta egin die, partiturak ateratzen die, arakatzen da historian eta biografiak egiten die, orduan norbaitek egon behar balima du Trikitixa elkartea da, bai edo bai. Bai. Oin arte bai hartu gaituzte kontutan. Kontuan nire ustez, hemendik aurre askoz importanteagoa dela gu horregotea. Izan ere, dekretu hau onartu da, baina zer dago egiteko hemendik aurrera? Hausnartu zeri buruz, zer nolako erabakiak hartzea tokatzen da orain? Irakasle profila zein da gure azteko, ez? Gure irakasle profila. Ze hau onartzen da nik ez dakit musikenen sartuko dan, baino... Musikenen eskemak beste batzuk dira, nik uste. Ja, gehiago musika klasikora bideratutako irakasleak, ikasketa planak, ez dakit. Nik uste ez jakintasun handia dakegula, ez dakigula nondik jungo dan, zer egingo dan. Ez dakit ez da, zerotik sortzeko. Zertarako izango dan ere. Ze, ja hasteko, irakasle falta izugarria dago. Musika eskoletan eta Trikitixa eskoletan irakasle falta dago. Baja bat kubritzeko, ibiltzen dira gure ikasleak mesedeak eskatzen, eta ja falta hori badago, baina zin joango da baita ere, ez? Egongo da jendea bide hori hartuko duena, ze gu lehenengoak esaten gure ikasleak 17 urtekin utzi egiten dutela. Bai, eta gero ez dakit ikasketa hauek zerotik sortzeko aukera aukiko gun, o adibidez ez, harmonia, hizkuntza musikala, zer erakutziko dira, beste tresnak bezala? Orokor bat izango da igual, ez?
Hori da, ezta? Ez dakigu. Esaten da dakigu. bertan trikitixaren irakaskuntza formalizatzea ekarriko duela, baina zer ulertu beharko genuke formalizazio horretatik, ezta? Bai, nik uste hor daukun erronka dela gure esentzia hori ez galtzea, ez kaleko hori dago aldakon beldur ondina, ez dakit, Bueno, niko uste hori ez deula galduko. Hori ez deula galduko iruditzen zait. Ze gugia lehenengoak beti gaudena prest kalea Bai. ateatzeko. Orduan, gure pentsaera ere aldatu egin beharko genuke eta lana, osea, gela barruko lana bakarrik egin eta kalera ez atera. Ez. Gu kalekoa gea. Dekretuak dio batetik hori, ezta? Trikitixaren irakaskuntza formalizatzea ekarriko lukeela eta bestetik ikerketa eremu bat sortuko dela. Eta horren arira Euskal Herriko Trikitixa elkartetik diote orain arte ikerkuntzan eta bilketan egindako aleginean ere eragin dezakeela horrek. Zelan egin da orain arte eta nola uste duzu eragin dezakeela honek? Biografia pila bat idatze die. Ezagutu ditu trikitilariak beraien berrire ez genuenak eta jakin deu, elkarteak egin du lan hortatik beraien berri jakin deu. Eta ez, orain dela gutxi atera da azkeneko liburua, Romualdaren liburua, eta emakume hau ez genuen honen berririk. Kinen ezagutzen. Ez genuen ezagutzen. Orduan, horrelako lanak zer? Elkarteak egin duen lan guzti hori orain horrentzako izan behar da? Hori eman egin behar da? Ez dakit. Beste ikerketa, beste bide bat ireki beharko luke baita, ez? Bai. Ez berdina. Bai. Ez dakit ze ikerketa motaz ari dian. Ez dakit. Hori aipatzen da benean. Trikitiari bidea irekitzen zaio, musika kontserbatorioetan eta goi mailako musika zentroetan, horrek zer nolako eragina izan dezake gaur egunera arte horretarako baimenduta egon diren eskoletan, zentroetan? Bueno, nik uste ondo ulertu talin bakat momentuz erdi mailako kontserbatorioetarako irikitzen dela. Goi mailakoa nik uste urrengo pauso bat izango dela. Orduan, momentuz erdi mailako horrekin irakasle ezin da izan. Ez, izango litzake goi mailako hori sortu, baino lehenagoko urrats bat. Bai, urrats bat. Eta galdera zein zen, honek? Horrek pixka bate gaur egunera arte horretan diharduzuen musika eskola, trikitixa eskoletan nola eragin dezakeen? Ez dakit, izan da etorri daiteke jendea eskatzea prestatu nahi duena proba hori egiteko, ze horrere ez du aukera eukiko edozenek sartzeko, ez? Karo, bete beharko dira sarrera froga bat. Sarrera froga bat egongo da, beste tresnekin bezala, ez? Bai, jo beharko da piano pixkat, o ez dakiz eskatuko dan. Orduan, guk, horiek jende hori prestatzeko gai izan beharko dugu. Karo, jende hori prestatzeko lehenko gu prestatu behar gabaita. Baina izango da lana hori, sarrera froga bat prestatzeko, ez dakiz zenbat, gutzako piezak die, oain ez dakit obrak izango jo behar dituztenak. Ja, ez dakiz eskatuko dan. Ikusi beharko da hori, ikusi beharko da nola eragiten duen egiteko moduetan, nola eragiten duen irakasle lanetan diharduzuenotan. Gaur egun, aipatu moduan, orain arte, trikitixa ikasi da, trikitixa eskoletan edo musika eskoletan. Eta hemen dituguen justu ere, bakoitzeko adibide bana ez da. Zu adibidez aritz, trikitixa irakaslea zara, Bergarako musika eskolan, eta zu berriz Maixa, Arrasateko trikitixa eskolan. Zertan ezberdintzen da funtzionatzeko modua batean eta bestean, irakastekoa? Nik uste trikitixa emateko moduan ez dala desberdintzen, ez? Erakusteko trikitixa tresna bera erakusteko. Trikitixa klasean. Igual aldatzen dena da egituran. Ez, musika eskolan hizkuntza musikala inberrakazu, abesbatza, taldea. Hori da. Dauzkazu hainbat asignatura egiteko. Eta trikitixa eskolan aldiz, trikitixa ikastea zatoz. Ez duzu badugu aukera bai ikasteko bai musikaz, horre ere ez da metodo berdina denentzako. Leku guztietan ez da
metodologia berdinekin erakusten. Eta trikitixa eskolan, etortzen bazaizu bat, ikasi nahi dula solfeoz, pues, guk ere prestatuta egon behar dugu, solfeoz, zenbakiz, aurrez aurre, Inkluso solfeoz ere ez da berdin erakusten? Ez da. Azkenen solfeoa da irakurtzeko, partitura bat irakurtzeko modu bada. Eta irakurtzen dugu solfeoz, edo irakurtzen duzu zenbakiz, edo aukera horiek eskaintzen ditu. Trikitixa izan da edozein kasutan, musika eskoletara sartu den kasuetan ere, sartzen azken musika tresna. Ona izan da trikitixarentzat, ona izan da musika eskolentzat? Bueno, hor nik uste eskolan arabera izango dela. Nire ustez guretzako Bergaran ona izan da. Nik uste hor faktore asko diala, ez? Ze baldintzatan sartzen dan, irakaslea bera, ez dakit. Bai, musika eskola guztietan ere baldintzak ez dira berdinak. Batzuk dielako pribatu badien musika eskola batzuk. Publikoa dienak, orduan baldintzak ere horrez berdina die, langilearentzat. Eta ikasleentzat ere, denak ez dute ordu erdiko klasea izaten, batzutan dira 40 minutu edo taldeka, hor faktoreak ezberdina die eskola guztietan. Bakoitza dauke berea. Eta baldintzak ere. Batzuk azkena izan da sartzen musika eskoletan. Atzetik endatuzkio, batzutan daude alboka eta txalapartare hor dabiltze. Horiek ere hasi die pixka bat hanka hor arrimatzen. Eta oso nahi dutzen zaite, ze azkenen gure herri musika Egon behar da hor. Egon behar du. Eta gero netzako alde hon bat badat, trikitixa beste tresna batzukin jotzeko aukera. Erraztia, ez? Olako eskolatan igual. Horretarako bide ematen da. Bai. Debagoieneko herri guztietan egon da, izan musika eskoletan, ego trikitixa eskoletan, trikitixa ikasteko aukera, gaur egune guztietan, Lehintz Gatzagan izan ezik, zein da eskola horietan azken urteotan izandako bilakaera eta ze puntutan daude gaur egun? Guk kointziditzen dugu eskola guztiak Debagoieneko trikitixa egunean. Ja badara matzagun, hirugarren buelta hasita gaude. Eta, gutzako puntu bada, alkarrekin topatzeko puntu bada, eta jende asko ikusten da. Eta izaten dira, bolara batzutan herri batean egin du ikasle kopurua gora egin du, baina igual bestean bera egin da. Orduan, urte guztiak ez dira berdinak, eta eskolak gora berak izaten dituzte baita ere. Bai, baina alda esan eskolatan trikitixa ikasle pila daukagula. Hori bai. Pila bat. Arrasaten, inoiz eduki dugun kopururik handiena daukagu aurten. Eta ero beste gauza bat, eski ontxo okurri dut. Ze gabiltzen bora guztian trikitixa habilitazioa, panderoa nun geratzen da. Zer egin beharko litzateke, panderoarekin? Esan edo, panderoa pak hortan sartzen da? Sartuko da, edo soinu txikiaz bagarri gabiltzitze egiten, zertaz gabiltzitze egiten. Trikitixa aipatzen da, ez dakit nola ulertu beharko genuken. Galdera ona? Bai. Zegu biak erakusten ditu, trikitixa eskolan, erakusten dira bai soinu eta bai pandero. Claro. Edo trikitixa izango ataka pandero komplementario. Ez dakit. Euskal Herrian, duela mende bat, iritsi zen ez da Euskal Herriera trikitixa, herrikoia eta tradizional bihurtu da, dudabarik, noiz eta nola iritsi zen gure artera? Hor, teoria ezberdinak egon dira ez. Bizkaitarrak esate dute Portutik iritsi zela. Baina guk beti entzun dugu trenez etorri zela. Bai, langileak ekarri zutela, trenkarrila egitea etorri ziren Alpetako langileak ekarri zutela, beraien musika tresna hori zelako. Eta, beti eduki du magia berezi bat, soinuak. Igual hori ikertu beharko dago, ez? Detektortako... Hori argitu, nola izan zen benetan. Tira, garbi dagoena da, etortzeko.
geratzeko etorri zela, ez da, berehala hartu zuelako leku garrantzitsu bat hemen herri musikako errepertorioa jotzen zuten musika instrumentuen artean, ez da. Hori da, hemen musika zegoena zen, txistua, dultzaina, alboka, panderoa ere bazean. Eta musika bereiek egiten zuten doinu horiekin hasi zen Trikitixa ere. Eta orduan, gero junda, handitzen, errepertorioa zabaltzen. Bai, eguneratzen ez. Hainbat izan dira, horretan maisuak baita ingurukoak ere, eta horretan hasita aipatu beharko genuke Intxuzabal edo Elgeta, ez izenez ezagutu izan dugun Jacinto Ribas Donostiarra jaiotzez, baina Bergarako Intxuzabal baserrian hazitakoa, ez da? Bai, pertsonanekin igual pelikula bat inberkoritzak egunen baten, ez? Bere historiak eta entzunda. Liburu badagoelako... Bai, komiki liburu bat eta... Bai, egin die pare bat. Bai, berak beti aitatu izan da Elgeta, ez? Eta gero, noski izan ditugun maisuak, bai, Tapia, Laja, guzti hauek ere, hauen maisu izan zen. Eta guk, nik ez nuen Elgeta bera, ez nuen ezautzeko aukerik izan, baina bai Laja eta orduan beraiek jaso zuten erakusteko modu bat eta jotzeko modu bat, ez? Eta guk zerbait izango dugu, ze guk Laja bezalako trikitilari baten repertorioa ikasi dugu pixkat jotzen. Orduan, zerbait eukiko dugu Elgetana denok. Eta behitu kurioso da, garai hortan ez zaula metodoik. Aurrez aurrekoa. Aurrez aurre. Eta belarriz, bai. Bai, ikasteko modua ziren, musika bandetako musikarien gana jotzen zuten baita ere, ez? Paso dobleak eta ikasteko, hori izan modua. Tira, horiek izan dira beti-betiko maisuak, Trikitixa estuki lotuta egonda batez ere landa inguruneari, sagardotegi, taberna giro horretara, baina jakin izan du bestelako plazak ere irabazten, eta gauza bera esan genezake pixka bat musika egiteko moduari ere, ez da, erromerietan esate baterako, bihotza arima izan da, ez da, Trikitixa bera panderoa lagunduela, baina kasu honetan ere, musika molde berrietara, fusioetara moldatzen jakin izan du Trikitixak. Hainbat eta hainbat adibide ditugu. Beti izan da, ez? Beti izan da, hola. Trikitilari baten errepertorioan beti egon die modako kantuak. Bai. Bolara hortan, baino Laja berak egiten zuen bezala, guk ere egiten genuen eta gaur egungo edozeinak egiten du, ez? Bai, aktualizatzen goaz demora guztian. Eta zuek biok egin duzu hori gainera, ez da, zure kasuan esate baterako maixa, Ixiarre Orexarekin batera, 1000 kontzertutik gora, triki-pop moduan ezagutu den horretan esate baterako erreferente izan zineten. Bai, hor ere, etiketa hori guk ez genuen jarri, guk ez genuen jarri gure buruari, jarri egin ziguten. Eta gu bezala, bolara hortan talde pila bat genbiltzan. Eta gaur egun, beste mota bateko taldeak daude. Eta garai hortatik ondikan mantentzen dela repertorio hori, ondikan ikasleak etortzen dira zuen garaiko kantak eskatzera. Ondikan hor dare, modan dare. Eta entzuten dira tabernetan ondikan. Bai, egia da. Horiek bizirik irauten dute, aipatu dugu triki-poparen fenomenoa, zure kasuan esate baterako aritz, askotariko estiloak jorratu dituzu, ez da, emon taldearekin, ska, rock, doinu latinoak, eta tartean trikiti doinuak ere bai. Bai, horri izan zen, urtia pasadia. Garai hortan, nintzen Fermin Muguruzan oso zalia. Eta, karo, Fermin orduan jiran, gaur egun baita, Trikitixak Xabi Solan ertetzen zen, eta nioten nintzen ari begira. Zaten, nik hori egin nahi dut. Eta hortik hasi ginen. Dira, bi adibide hementxe ditugunak ez da, eta Baiaran bertan babira gehiago ere, esate baterako Goz eta Alde Arrasatearra, gaur egun Neomakeria aipatu genezake, hainbat eta hainbat dira adibideak, ez da. Trikitixak bere horretan, indartsu eusten dio, baina garai berrietara moldatzen jakitea ere, ez dinbesteko ariketa izaten da beti. Bai, hori gure egunerokoan dago hori, gure lanean beti egun behar du moldatzen, eta plazan ikusten denak ere berdin. Moldatzen, eta zuk esan dezuna ez, zuk
Emontaldea sortu zenun zurik gustatzen zitzaizun musika hori egin nahi zen nuelako, ez? Eta sortzen dian talde guzti hauek ere berdin, ez? Musika hau, musika mota bat gustatzen zait, eta nik hau honekin hastuko nuke edo hau horrela egingo nuke, ez? Tira, ikusiko dugu zer gertatzen den elkarrizketaren abiapuntu izan dugun dekretu honekin, dekretua bera onartu da, ideia da antza behin argitaratu eta gero indarrean jarri ahal izatea, ikusiko dugu noiz eta nola izaten den hori. Bai da egia, hezkuntza saila oso pozik dagoela, adierazi duela Begoña Pedrosa sailburuak, eta adierazi duenez behin trikitixa espezialitatea sortuta, euskal dantzak ere aintzat hartu daitezen lehen urratsak ematen ari dira. Kontuan izanik trikitixa eta euskal dantzak estuki lotuta egon direla eta daudela. Ona litzateke hori ere? Bai, lehen komentatu du trikitixa azkena sartzen izan dela, baina euskal dantzare azkenengo urtetan esango nuke sartu dela, ez, musika eskolatan. Eta gure eskola behintzat ikasle pila badago dantzatan. Ona dan, ez dakit, urte batzuta ikusiko. Nik uste antzeko historia pasatzen dela igual dantzakin, ez? Euskal dantza, trikitixa... Bai, behar du bere, ez? Errekonozimentu puntu hori badauka, dantzak ere. Bai. Dantzak jende pila badago ikasten, hori baino argiago. Baina nik uste esan dezuna, ez dakigunez, zer pasako dan orain dekretu honekin ere, edo ze bide hartuko dan, dantzakin ere berdin. Tira, ez zerre onartzetik, ez zerre indarrean jartzetik harago, hausnartzeko, momentua dela uste dute, geratu dela garbi elkarrizketa honetan, ikusiko dugu, ze norabide jarraitzen duen gaiak eta denborak esango du, ez da, onerako izaten ote den edo ez. Hori da, bai. Eta guk ere gehiago dakigun honi buruz, ze momentuz esan dugu hori. Gauza gutxi. Daukagu oso berri gutxi daukagu. Edabideetan argitaratu denaz gaindi, askoz gehiagorik ez. Bai. Tira, bide eman digu, gaurko saio honetan trikitixari buruz hitz egiteko bederen, eta hori beti da ona. Maixa Lizarribar eta Aritza Lustiza, eskerrik asko, eta hurrengo batera. Horren arte.